Urkulluren gobernuak Partido Popularra aukeratu du. Partido Popularra da herri honetako minoria bat. Herri honetan, azkeneko ITV Focusen inkestak dioenez, 70% botoa emango helioken alderdi bat. Murrizketen alderdia, askatasunen aurkako alderdia, herri hau herri bezala onartzen ez duen alderdia, Kataluniarentzako neurri zorrotzak hartzen ari den alderdia. Eta Iñigo Urkulluren gobernuak Partido Popularra aukeratu du bidaide. Gu gainera Euskal Herria Bildu apur bat dezepzionatuta agertu da egun hauetan eman den negoziazio prozesuarekin. Ez baita negoziazio prozesu bat izan. Guk sekulako ahalegina egin dugu partidaz partida gurea etzen aurrekontu honetatik diruak Euskal Herrian den zati honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan premiak dauden tokietara eramateko. Eta gobernuak planteatu diguna izan da intentzio honen zerrenda bat horri batean bilduta, 25 milioiko nolabaiteko diru kopurua jasotzen zuena, baina ez dugu aukerarik eman atalez atal ezer negoziatzeko, ez inolako hurbilketarik gauzatzeko. Eta iruditzen zaigu zentzu horretan ez dela benetako negoziazio bat gauzatu. Gainera, Azpiazu sailburuari berari ere esan diogu, kanpotik jakin ditugula, hain zuzen ere, guk isilean emandako zenbait zifra, kanpotik jakin ditugu data batzuk, kanpotik jakin dugu baita Espainiako gobernuaren presidentearen ahotik ere Partido Popularraren babesa izango zutela aurrekontu hauek, eta iruditzen zaigu Partido Popularrarekin bat egitearekin Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gehiengo sozial eta politikoari bizkarra ematen dioten aurrekontuak direla eta bizkarra ematen dion akordio bat dela hau.